Aniztasuna berez kokatu behar da historikoki mendebaldeko gizartetako pentsamoldean erromantizismotik aurrera sortzen den ardura batekin, eta da identitatea eta originaltasuna. Nolabait erromantizismotik aurrera pentsatzen da gizaki guztiok bakanak garela eta ez dagoela klonik, nolabait esatearren. Eta orduan denok daukagu, nolabait esatearren, denok daukagu identitate bat propioa dena, ez? Orduan, gizakiekin bezala taldeekin gertatzen da. Talde guztiak pentsatzen da, talde guztiak direla originalak eta identitate propioa dutela. Eta ez bakarrik horrekin, nolabait sortzen da korronte bat, ba, biologian eta bestelako zientzietan ere eragina duena. Eta esate baterako gaur egun hitz egiten dugu bioaniztasunaz, ondare bat bezala, zaindu beharreko zerbait gisa, ez? Orduan, hortik dator korronte bat, aniztasuna, originaltasuna, norbaiten identitatea, bakantasuna, nolabait goresten dena, balio goretzi bezala aipatzen dena, baina aldi berean, ilustraziotik aurrera, badator beste korrente bat, hain zuzen ere berdintasuna goresten duena. Hortik datoz mugimendu sozialistak, feminismoa, esate baterako, oinarri-oinarrian dute berdintasuna, gizaki guztiok nolabait berdina garela, eta halako unibertsaltasun bat, ez? Orduan, korronte bi horiek batzutan harreman gatazkatzuetan egoten dira. Baina aniztasuna hitz egiten dugunean ikuste dut hori zehaztu behar dela. Nik neuk behintzat ulertzen dut. Aniztasuna hitz egiten dugunean hitz egiten ari gara kulturari, hizkuntzari, erlijioari, nazioari, identitate multzo bati dagokion aniztasuna hitz egiten ari gara. Ez gara hitz egiten ari desberdintasun sozioekonomikoei buruz, edo generoan oinarritutako desberdintasunei buruz, edo gauza bat da aniztasuna eta beste bat desberdintasuna, eta aniztasuna gaur egun nolabaiteko balio gisa ulertzen da, balio moral gisa ulertzen da. Zenbat eta anitzagoak, jendearen iritzia da, ez? Hori egoten da diskurtsoetan, zenbat eta anitzagoak, are eta hobeto, hori ere zalantzan ipini beharko litzateke, baina ez dakit, igual larregi luzatuko litzateke hildo horretatik joan ezkero. Bai, bueno, niri duitzen zait, aniztasunak alde batetik baduela, badela nolabait erronka bat, ez aniztasuna bera, baizik eta aniztasunaren kudeak eta azkenean gure lurraldean aurrera egin ahal izateko, iruditzen zait, ba, euskal nortasuna eta euskara hegemoniko bihurtu beharko genituzkela, baina aldi berean barne hartzaileak izatea, ez? Beste alde batetik iruditzen zait, zuk esan duzuna ere harira, aniztasunak lagun gaitzakela ulertzen hemen ez dagoela subjektu unibertsal bat. Osa, ezin gaituela gizarte gisa ordezkatu gizon zuri heteroseksual adin ertainekoa dena, klase ertain altukoa dena eta erdalduna. Uste dut bakoitzak ardura hartu behar duela bere gizartean duen kokapenaz eta ulertu bakoitzak kokapen bat duela eta nik adibidez badakit emakumea naizela, gaztea naizela, nafar euskalduna naizela eta alde horretatik dominatua naiz eta beste alde batetik zuria naiz eta sistemaren eskemaren barruan funtzionala naiz. Orduan alde horretatik badakit ardatzoiek dominatzailearen ardatzak direla. Orduan uste dut bakoitzak ardura hartu behar duela, ez? Eta aniztasuna hori ez bihurtu desberdintasuna. Estaturik gabeko nazioa garela ustut kontuan hartu beharreko aldagaia dela, gure lurraldean bertan baldintza dominatu batzuetan gaudelako,
eta gure lurraldean etorkizun batera egin nahi badugu, uste dut euskara eta euskal nortasuna hegemoniko bihurtu behar ditugula, baina aldi berean hori barne hartzaileak izan behar garela, ez? Orduan kontua da, bueno, hemen iruditzen zait agian auzia izan daitekeela nola egin erregintza gizarteak gero eta anitzagoak direla kontuan hartuta. Eta iruditzen zait mugimendu feministaren nortasuna aztertzea gakoa izan daitekeela, izan ere mugimendu feminista gero eta anitzagoa da, oso anitza da, baina bere nortasuna nortasun komun bat mantentzen du eta indartsua da bere nortasuna. Zerk batzen du mugimendu feminista, ba, nire ustez, da, zapaldua izateak eragindako minaren hausnarketa politiko bat. Eta nire planteamendua da, ea zergatik guk ez dugun puntu horretatik abiatzen, ez garen puntu horretatik abiatzen. Zergatik ez dugu ulertzen, guk ere beste batzuentzat, besteak kolektiboaren parte garela, eta horrek eragin bat duela gure nortasunean, ez? Orduan, zergatik ez dugu besteak izate horretatik nortasun kolektibo bat eraikitzen eta gure esperientziak uztartu eta euskara eta Euskal Herria gure herri proiektuaren ardatzak bilakatu nortasun komun horretatik. Ba, ni konforme nago zurekin nolabaiteko nortasun konpartitu bat egon daitekeela, baina apur bat kontraesankorra iruditzen zait gure artean erabiltzea aniztasuna eta aldi berean proiektu konpartitu bat denbora guztian. Euskal gizartea erudikatuko bagenu bezala oso kohesionatua, oso homogeneoa, denok hildo berean lan eginda. Eta nik uste dut, zuk esan duzun moduan ere, nik uste dut euskal gizartea oso anitza dela. Eta benetan proiektu konpartitu bat egon dadin oso oinarrizko gauzak landu beharko lirateke kontsentsua lortzeko. Osea, adibidez, aniztasun horretatik abiatuta, ba, nik ez dut imaginatzen esatea, ba, euskara izan behar dela ardatza euskal lurralde guztietako biztanleak proiektu politiko komun batean ipintzeko. Nik uste dut ipini daitekeela desio modura, helburu modura, baina berez pentsatzen dut nazio eta hizkuntza eta kultura identitateek lortu beharko luketeela modu bat elkarrekin bizitzeko. Eta oinarrizko soru bat aurkitzeko identitate desberdinen artean bizikidetza eman dadin, ze azken batez proiektu konpartitu bat badago, horrek esan nahi du nolabaiteko bizikidetza badagoela. Bai, osea, ulertzen dut, baina iruditzen zait batak ez duela bestea, osea, ez direla kontrasankorrak, ez? Esan nahi dut, Euskal Herria eraiki nahi badugu eta kontuan hartzen badugu estaturik ez dugula eta gure baliabideak beste edozeinenak baino urriagoak direla, aurrera egite horretan ez da, osea, prozesu gradual bat izan beharko litzateke, ez, baina uste dut gure helburua, osea, gure nortasunetik abiatuta izan beharko litzatekeela euskara eta Euskal Herria proiektu bezala hegemoniko bihurtzea. Beste edozein nortasun, osea, beraiek ere hegemoniko bihurtu nahiko luketen bezala, ez? Eta horrek ez du esan nahi beste hizkuntzak edo beste gatazkak edo beste nortasunei esparru bat ez ematea, ez? Uztut, horretan dagoela kontsentsua, guztiok izatea esparru bat eztabaidatzeko, baina guk, osea, gure helburua izan beharko litzateke kontsentsu hori eta esparru hori euskarak eta Euskal Herriak ardaztea. Euskal Herrian bizi garen guztiok onartu genezake, puntu batera helduta, ba, lurralde bat konpartitzen dugula. Bertako biztanlea garela, bertako herritarra garela eta eskubide eta obligazio berdinak ditugula. Ikuste dut horretan ere momentu honetan ez dago kontsentsurik,
Zukondo dakizunez, hiru errealitate soziopolitiko daude eta administratibo, eta ez dago kontzentzurik. Orduan, horregaitik esaten nuen lehen, nik uste dut bilatu beharreko kontzentzua oso oinarrizkoa dela, eta neurri handi batean nik uste dut batez ere maila politikoan lortu beharko litzatekeela. Zeren, herritarren artean, ez da gertatzen normalean olako gatazka bortitzik. Nik uste dute batez ere herritarrek uste dute maila politikoan konpondu behar direla gauzak. Ez? Horrek ez du nahi esan ere erdian daudenak arrazoi guztia daukatenik. Maila politikoan dinot, ez? Zeta, hau esan da, eta kontsentsua goretzita, ematen du, bueno, bale, erdian dagoen akorduan arrazoi guztia dauka. Ez, kontua da, hitz egitea, kontsentsua lortzeko hitz egin behar da, eta hori falta zaio gure gizarteari, ez daukagulako inolako, besteak beste, ez daukagulako inolako tradizio demokratikorik, ez? Kultura komun eskasa dugu, eta asko kostatzen zaigu irudikatzea zeintzuk izan litezkeen Euskal Herrian bizigaren guztiok konpartitu genitzakeen gutxieneko balioak. Aniztasuna kudeatzeko modu bakarra da demokrazian sakontzea, eztabaida demokratikoan sakontzea. Eta eztabaida horretatik irteten dena, hori apurka implementatuko da edo praktikara eramango da. Baina demokraziarik ezpadago, ezpada eztabaidatzen eta gauzak erabakitzen badira dekretuz edo herritarrek parte hartu barik, ezinezkoa da kontzentzurik lortzea, ez da aniztasuna ondo kudeatzea. Erabat ados nago zurekin eta uste dut hori bideratu behar dela, oza, beti ulertu behar dugula gizartea intersekzionalitatetik, ez? Uste dut intersekzionalitatea tresna egokia dela gizartea ulertzeko eta azkenean jabetzeko gizartea politikoa den neurrian botere harremanak leku guztietan daudela eta inoiz ez direla uneko egunean orekatuak izango, ez? Azkenean ulertu behar dugu gizartean etengabeko milaka leia existitzen direla bakoitzak bere nortasuna hegemoniko bihurtu nahian, eta iruditzen zait horretan datzala demokrazia, ez? Osa, gatazka guzti horiei esparru bat ematean, eta nortasun eta izaera horiek adirazteko eskubidea eta esparru bat aitortzea, ez? Eta, karo, hori egiteko aurretik onartu behar da, aniztasun hori existitzen dela, eta gizartean leku bat izateko eskubidea ere baduela. Bai, zeberez, aniztasuna da, definizio bat nire asko gustatzen zaidana da, bizikidetza dela aniztasunaren onarpen demokratikoa. Demokratikoki onartzen duzunean bestea diferentea dela, baina zurekin batera bizi daitekeela, bizi behar dela, eta elkarrekin oinarri bat eraiki behar dela, hori da. Guztut badela jendea bestearen autoerrealizazioan jarduten duena, interes anitzeko herritar anitzak dira, ez? Baina guztut modu batean aurkitu dutela beren borrokak artikulatzeko bidea. Eta azkenean ulertu dute guztiek batozela leku beretik nola baita esateko, hau da, besteak kolektiboan egon dira noizbait bere bizitzak bai emakume izateagatik, edo gazte izateagatik, edo zahar izateagatik, edo dena delakoagatik, baina ulertu dute leku beretik datozela eta uste dut botere harreman horiek hausteko ekiten dutela eta hortik elikatzen dutela beren nortasun kolektiboa. Herritarrei ez pasaie irakasten zer den kontsentsuetara heltzea, zer den bestearen iritzia onartzea, zer den norberak nolabait batzuetan amore apur bat ematea denon bizikidetzaren mesederako bada. Nik uste dut gauza horiek guztiak ez badira lantzen, ezinezkoa da herritar berri batengan pentsatzea. Herritar berri bat izan behar da
ba, benetan, demokrazia berri bati legokiokena, eta hori da gaur egun gizarte modernoetan dagoen erronka nagusia. Zulo handi bat daukate demokrazia guztiek, demokrazia modernoek, eta da, ba, herritarrak sarri askotan pentsatzen dutela botoa ematearekin nahikoa dela, egin dutela dena, ez? Eta ez maila politikoan, ez beste maila batzuetan ere ez dela lantzen benetan herritartasuna, herritartasun berria. Intersekzionalitatetik ulertzea zapalkuntza batek ez duela besteak, baino garrantzi handiagorik, ez? Naiz eta gizarte zehatz batean eragin zuzenagoa izan dezakeen, baina ez du garrantzi handiagorik. Eta nik uste dut horretan datzala, osea hori ulertzean. Ba, ni euskaldun bezala, ba, eragiten didana, edo Nafar euskaldun bezala da, eragiten didana bai da euskararen auzia. Baina ulertzen dut arabiar bati beste auzi batzuk eragiten diotela. Eta ez dut nirea bestearen gainetik jarriko. Bizikidetza da elkarrekin bizitzea. Elkarrekin bizitzeko bestea onartu behar duzu. Eta bestearen onarpen demokratikoa gauzatzen da, edo gauzatzen denean, parkatu, sortzen da edo esan daiteke bizikidetza dagoela. Zer da onartzea? Onartzea ez da nik edozein jardun onartu dezakedanik, ez da gutxiago ere. Onartzea da ados ipintzea oinarrizko gauza batzuetan. Oinarrizko balio batzuetan, oinarrizko proiektu batzuetan. Erosotasuna bilatu behar da, derrigorrez bizikidetza egon dadin. Ni eroso espanago, areriotasuna igartzen badut, etengabe nire inguruan, nire ideien inguruan, nire identitatearen inguruan, nire hizkuntzaren inguruan, nire erlijioaren inguruan. Hor, ez da posible bizikidetzarik egotea. Orduan, hor ere, elkarrekiko oinarri komun bat landu behar da, eta berriro ere dinot, hori batez ere maila politiko eta sozialean landu behar dira, noski, elkarrizketaren bidez. Ez dago beste biderik. Gizartea politikoa den neurrian, botere harremanak leku guztietan daude, eta iruditzen zait, botere harreman horiek nolabait orekatzeko gatazka ezinbestekoa dela eta ez dugula zergatik nolabait negatibo bezala ikusi behar, ez? Eta benetan helburua iruditzen zait gatazkarekin elkarbizitzea dela. Bai, ez konformenago, konformenago batzuetan ikuste dut egiten dela bizikidetzaren horrelako irakurketa inoso bat, ez? Eta da bizikidetza da gatazkarik ez egotea eta hori ez da egia. Hori argi dago, gizartea gatazkan oinarrituta dago, botere harremanak ezin dira desagertu magiaz, ez? Baina gauza bat da gatazka onartzea, guk onartu dezakegu gatazka linguistiko bat dagoela, edo gatazka politiko bat dagoela, edo nazio identitate desberdinak bizi garela esate baterako Euskal Herrian, baina topatu beharko litzateke modu bat, nazio identitate desberdin horiek esate baterako, espainiar sentitzen direnak, edo euskal herritar sentitzen garenok, edo frantziar sentitzen direnak, elkarrekin bizitzeko. Nolabaiteko erosotasun minimo batekin, eta egoera demokratiko batean. Bakoitza bere proiektu politikoa landuz, noski, baina elkarren arteko leialtasun eta errespetu minimo batekin. Iruditzen zait, ziegilegia dela ere bai, gizarteak berak gatazkaren kudeak eta horretan erabakitzea elkarrekin bizi nahi ez duela. Ez dute elkarrekin bizi nahi eta zagite, sezesio bat gerta liteke. Bai, baina lehen komentatu duguna, baina nire ustez oinarrizko abia puntu bat izan beharko litzateke lurraldea. Orduan, denok onartzen badugu hemen bizi garela, hemen bizi nahi dugula, derrigorrez heldu behar gara akordio batera. Niri iruditzen zait galdera ez dela nongoa sentitzen zaren, baizik eta non bizi nahi duzun. Hau da, zer da lurraldea? Batzuk ulertuko dute gure lurraldea dela Euskal Herria, beste batzuk ulertuko dute Espainiar estatua dela, beste batzuk Frantziar estatua, beste batzuk bakarrik Euskadi eta beste batzuk bakarrik Nafarroa, ez? Zer da lurraldea? Zer den lurraldea agian ere erabaki behar da. Bai, baina hori izango litzateke abia puntu bat, konsensuatzeko abia puntu bat, zein da lurraldea? Eta gero lurralde horretan bizi garenon artean
nola kudeatuko dugu desberdintasuna edo aniztasuna, edo bestela esana nola eraikiko dugu bizikidetza. Kontua da, iruditzen zaidala, espainiarra sentitu zaitezkela, baina horrek ez du kentzen zu Euskal Herriaren parten izateko, ez? Zerut, nik galdera beste modu batea planteatuko nuke. Euskal Herriko proiektuaren parte izan nahi duzu? Bai, baina arazoa da proiektu bat baino gehiago dagoela, edo egon daitekeela. Karo, hori da hitz egitea eta zein den gure proiektua, ez? Baina Euskal Herriko proiektua, edo Euskadiko proiektua, edo Nafarroako proiektua, edo Espainiakoa, edo Frantziakoa? Ez, kontua litzateke, zu Euskal Herrian bizi zara, Euskal biztanle bat zara, edo zein lekutan, zan edo, zazpi herri aldetako edo zein biztanleri egindako galdera bat izan daiteke, ez? Bai, bueno, orduan guazen ikustera, nola bizi gaitezkeen denok, bakoitzak, edo nork bere identitateari uko egin gabe. Nola, badakit aborat utopikoa edo inozoa irudi lezakeela horrek, baina nik uste dut hori barik ez dagoela aurrera egiterik. Ez dut ikusten beste modurik. Ba, osea, nik nire buruan irudikatzen dudan Euskal Herria, Euskal Herri, osea, estatu bat da, eta nortasun guztiak sartzen dira hor, ez? Osta, batak ez du bestea kentzen.